bueltatu zen, eta bueno, kontatzen dago, ematen dago. Endaia da, ezta? Bai, bueltatu zen, eta Endaian hemen kontatzen du, Endaian, trenez luzenean, erakutsi zion Guardia Zibilari Cruz Roja, gurutze gorriak egin zuen olako dokumento bat esaten bera zela adin txikikoa, apurtu zioten bere sudurretan eta benga. Miranda de Ebrora, Miranda de Ebro zen konzentrazio esparru bat oso gogorra, zelan deitzen zen, Pako Barreñarekin egon nintzen horri buruz berba egiten, eta bera interesatuta zegoen, ze kontatu nion Miranda de Ebrokoa, eta bera bebai egunda dago hor, itzi nion grabaketa, eta esaten zuen, jo, que razón tenía tu aita, que duro era. Miranda de Ebro izan zen, horra eraman zituzten, lehenengo, orduan izan zen, bueno, el campo para ponerte en tu sitio. Ipintzen zieten izar beltz bat, nire aitak esaten zuen, como estigmatizaos, eta hor, horma baten kontra, ikasten el cara al sol y no sé qué, eta hor, sufritzen, hor, hasi zen, gerra ondorengo, ja lehenago, baina hemen estatuan gerra ondorengo sufrimendua, ez. Eta orduan hor, egon zen, Miranda de Ebro, hori, esklabo moduan, ez dakizen bat ordaintzen zioten, igual peseta bat eguneko, edo lako zeo zer. Eta gero hortik eraman zuen... Lan egiten zuen? Lan egiten zuen, bai. Hori, tren geltokia egiten. Lan egiten zuten, bai. Lan gogorra.